erasoan hasita beldurtzekoa dela Edurne. Sinisten dio, bere ile tindatuarekin, ahotso zimelduarekin, hatz koskorretan zulotxoak dituen esku potzoloekin eta azazkal luzeko hatzekin. Jarrotzen erositakoa ikusi nahi zuela sartu zion buruan, saltegi horietako poltsa zeramalako emakume batek eman ziona, hegazkinean sartu eta berehala liburuz beteta zekarrena, foileseko bat pentsatzen du, lehertu eta liburu guztiak lurrera jausi zitzaizkionean. Alferrik. Poltsa hura froga zen ezin ziola dela kontatu Londoneko bidaiaz. Behar bada, Harrodseko poltsa ikusita, frustratuta sentitu zen kaxmirrezko jertxe bat zekarkiola pentsatu zuelako. Baina kontua da oso erregalia berezi bat zekarkiola esanez, Kristina Rossettiren liburua erakutsi zionean, histeria atake bat eman ziola kasik. Alabarentzat soineko txukun bat erosi ezin, eta berak liburutan dirutzak xautzen dituela botatzen dio aurpegira. Kontuan hartu gabe, hain zuzen, dirua irabazteko joana zela Londonera liburuak erostera, bere ofizioa delako. Kontaketa eten du esku zabalduak besagainean parera altxatuta. Apaizek ofertorioan izaten duten jarrera horretan. Trabesean ebaki buru moko luzeari so, miazkatu gabe legokeen zerbaiten bila. Ezur guztiak baitaude garbi eta soil. Besoak atzera gurutzatu zaitortzen dio, bera ere urduri zegoela. Bateko hau eta besteko ura, 3 ordu baino gehiago zeramatzalako erregabe.